Munduko garagarno onena hautatu dute hau, Bardozeko eguzki garagarnotegiko gorria. Biena lager kategorian hautatu dute munduko onena eta bertan izan gara Arratsaldeon ikusentzuleok eta Ondoterra enpresa Uharteirin Baxe Nafarroan dago landare sendagarrien laborantza garatzen diardu, bereziki kalamuan edo CBD olioan eta gurean ezoikoa den industria denez, Pirinio Atlantikoetako suprefeta izan da bertan proiektua ezagutzeko eta gu ere joan gara bisitara. Baina gaurkoan Parisera begira hasiko gara, bilkura egiten ari baitira orain Euskal Erakunde Publikoa eta Iparraldeko parlamentariak hezkuntza ministeritzan. Murgiltza irakaskuntzan eta azterketak euskaraz aipagai besteak beste. Asteragoaz! Bilkura garrantzitsua une honetan Parisen, Frantziako hezkuntza ministerioan. Euskararen erakunde publikoa eta iparraldeko parlamentariak ministerioko kabineteko zuzendari ordearekin bildu dira euskarazko irakaskuntzaren garapena izarren dute mai gainean. Murgiltza ereduan ari diren ikasgelak irekitzea, sail publiko eta pribatuan eta azterketak euskaraz egitea, basoa eta brebeta. Mobilizazio indartsuak eginez amaitu zen ikasturtea. Hezkuntza ministerioak Baionan duen ikuskaritzaren egoitza okupatu zuten besteak beste, eta azterketak euskaraz kolektiboak adierazi du ikasleek azterketak euskaraz pasatzeko eskubidea azkenean lortuko dutelakoaren itxaropena dutela ikasturte honetan. Eta ez balitzala, aldarrikapenak lortu arte borrokatzen segituko dutela ziurtatu dute. Parisera doaz, han errezibituak izan dira, ministeritzan aipatzeko gure gaiak. Bereziki azterketan gaiak, baina baita ere erakaskuntza orokorki, euskararen erakaskuntza orokorki, eta hor ikusiko dugu, ze doinurekin erantzuten duen Parisek. Ez borobil horiekin segitzen mani badu, urte hontan borroka hainitz segitu beharko ditugu. Ateak irekitzen mani baditugu, esperantza pixka batekin ateatzanko gira, baina ikusiz, udauntako gutunak barakigu, partida ez dela irabazia. Sendabelarren hazkuntza garatzen jarraitzen dute Uharteirin, Nafarroa beherean Ondoterra enpresako kideek. Proiektua 2008an sortu zuten Hugo Ferrariz, Ogeli Gardel eta Emanuel Iturbidek azken honen aitaren etxaldean. Hainbat landarerekin ikertzen ari badira ere, kalamua edo CBDa izan da beren pentzeak jantzi dituen landarea azken bi uda sasoietan, eta Pirinio Atlantikoetako suprefetak proiektua bertatik bertara ezagutu nahi izan du. Suprefetak egon bizitatu du lekia, nahi zen ikusi, kamelu hori, eta oligo hori nahi zen ikusi, oligo CBD deitzen den hori. Eta erregla egiten magira, suprefekta akorda, segitzeko kamelu horren errekolta. Suprefektak bakarrik ez, estatuak berak ere produktu hauen erregulazioan pausoak ematen jarraitzen du eta landaren hazkuntza eta salmentaz gain, orain, transformazioa ere onartu du. Ian abenduan legia ian da, transformazioa eta handa Frantzian. Mementoan ez dira arrasprest transformazioa egiteko, aurten honoriko du Alemaniat transformatzea. Badute deia 10 urten esperientza. Hartako, aurten harri horriko du, saunike heldu den urtean transformatiko du Frantzia. Olio hau saldu ahal izateko CBD konposatu organikoan aberatxe izan behar du eta THC psikotropikoan aldiz apala, 0,3 azpitik legearen arabera. Beraien produktuak eien weborrian edo estatu guztiko 60 farmazietan erosi daitezke. Olikoak badu befetia, loiteko, bizkarreko min eta inflamazione eta hindako badu behindarra. Orotara 2 hektarea eta erdi dituzte egun landatuta, bizilagunen eta ingurukoen jakimina pizten duen irudia eskaintzen diguna. Baditugu 18.000 landare kamelu luruntan, 2. urtea da. Guai biltzen hasiagira ian hastigan, batutu deia 3 karga bilduik eta ono joain hilaitez biltzia. Zaiatu esartzentu idorazten eta barnean, grilla zuen gainen. Lehena kantik amosten emurian idorrak izain dira eta hasiko dira ostatzen, ostuain, lilien kentzen. Zakietan ezartzeko, eta gero dena bildu ondoan, horriko du transformazioa Alemaniak, oligoen biltzeko.
Baina jakin mina bakarrik ez, lankidetza ere eskaintzen die inguruko laborariei ondoterrak. Laborantza sare bat sortzeko asmoz. Aurten proposatu du 3 eta laborari landariak. Landatutu apilan hasia, 3 aste zileitez sortu da landaria. Eta landariak landatutu maiatzea inerditan, 3 laborari hoinetxen. Edozen gixaz, beren jarduna ez da Kalamura edo Zebedera mugatzen. Besteak beste, menta garraizka eta tulsiarekin ere ari dira lanean produktu berriak sortzen, Ortzaizeko Nafarroa bereko farmazia baten eskutik. Estresarentzat, minarentzat eta lotarako arazoak dituzten pertsonentzat eskaintza sortzea da jomuga. Munduko garagarno honena Bienal Lager kategorian Lapurdin egiten da zehazki Bardozeko eguzki garagarnotegian. Irabazlea eguzki gorrizta, garagardo gorria. On a des goûts de malt plus prononcés, donc Malta gustu nabaria du, txokolate malta erabiltzen dugu, munika eta zereal gustu partikularra ematen dio. type chocolat, Munich, qui donne des goûts de céréales très particuliers. Voilà. Londresen egiten dute World Beer Awards txapelketa, 103 kategoriatan hautatzen dituzten garagardorik onenak, 10.000-tik gora aukeran, eta kategoria honetan 50 herrialdetatik baino gehiagotatik etorritako 50 garagardo lehiatu dira. Des gens qui sont bien souvent dans l'ombre autour de leur... Garagardo egileen lanaren errekonozimendua da, askotan upelen atzean ezkutatuta daude itzalean, eta horrelako sariek ofizio honen aitorpena dakarte. On a commencé à gagner le concours pour la France, exactement. Frantziako lehiaketa irabazi genuen eta gero herrialde bakoitzeko ordezkariak azken txapelketan parte hartzen du. Élu la meilleure bière du monde. Dagoeneko 24 domin irabazi dituzte 2017tik, baina lehen aldia da mundu mailako txapelketa batean horrelako errekonozimendua lortzen dutela. La brasserie, elle est née avec la bière Eki, il y a une vingtaine Garagarnotegia Eki garagardoarekin jaiozen duela 20 urte eta gero 2016an eraldatu eta Euskal Herriko garagarnotegia sortu genuen. Eguzki marka dugu. Oldarki batu zen duela urte terdi eta garagarno egileak beti ari dira lanean, sortze prozesuan beraz datozen hilabeteetan errezeta berriak izanen ditugu noski. Euskal Herriko erretegi honetan batik bat tokiko saltoki eta bezeroentzat egiten dute lan, baina Frantzia osoan saltzen dugu eta hegoaldera ere eramaten ditugu garagardoak diote. À Donosti et même à Bilbao, on a un client fidèle qui vient chercher son eguzki. 13 garagardo ezberdin egiten dituzte Bardozeko garagardotegi honetan. Mota guztietako garagardoak ditugu. Gorria, espreetako biperra duen arrosa, txuria, ipa motakoa, besteak beste. Une milk stout. Voilà. 11 garagarrotegi ezberdin ditugu Ipar Euskal Herrian eta horrek garagarnozaleen gustua eraldatzea ekarri du. Qui n'aimaient pas la bière et qui ont trouvé dans toutes ces marques-là la bière qui... Batzuek ez zuten garagardoa maiteleen eta horrelako eskaintzarekin topatu dute gustokoren bat. Mota guztietakoak gustu guztietarako hori da gure lurraldearen aberastasuna. Et c'est qui fait la richesse des bières du Pays Basque, qui sont toutes excellentes. Iparraldeko garagardotegia handiena da, urtean 3 milioi litro ekoizten dituzte, urien artean munduko Bienal Lager gorririk onena. Rabel Festivalaren kari egindako txotxongilo erraldoien desfilearekin amaituko dugu gaurko saioa. Kilika konpainiak hilabete luzez prestatutako lana. Omenaldia Rabeli bere herrian Ziburu Nasi eta Donibanen bukatutako ikuskizunean. Rabel bera aurra zenean, heldu aroan ere bai eta kaskaroten erregina besteak beste. Musikoak dantzatzera ere, hau sartu ziren. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, ikusentzuleok, bihar arte.